Behin baino gehiagotan esan dugu, bizi dugun larrialdi egoerak premiazkoa den benetako trantsizio ekosozial bat aurrera eramatea eskatzen duela. Eta zentzu horretan, ezinbestekoaz egiten zaigu, besteak beste, gure sistema energetikoa eraldatzea. Gure sistema erregai fosiletan oinarritzen da, eta etorkizun hurbilean gure ordoin oinordekoei planeta bizigarri bat utzi nahi badiegu, denbora agortzen ari zaigu. Baina ez da hori bakarrik. Ukrainiako gerrak lehenengo eta ekialde hurbileko gatazkak geroago agerian utzi dute gure sistemaren ahultasuna. Azken mende luzean, nazioarteko politika erregai fosilek guztiz baldintzatu dute petrolioak eta gazak ekonomiak elikatu dituzte. Gerrak finantzatu eta estatu kolpeak zein diktadurak sortu dituzte. Ondorioz, gaur-gaurkoz, trantsizio energetikoa ez da soilik klima arazo bat. Bakea, demokrazia eta subiranatasuna ere badira. Euskal Herria inportatutako petrolio eta gazaren menpe dagoen bitartean, kanpo politikak bahituta egoera zaurgarrian egongo da menpekotasun horrengatik eta benetako irtenbide bakarra energia sistema ahalik eta berriztagarriena lortzea da. Eta zein da egoera? 2024an, Euskadiko ekoizpen elektriko berriztagarriei autoktonoa, elektrizitatearen guztizko kontsumoaren 7,9 zen. Orduan, Europako batazbestekoa 56,9 zen. Agerikoa da beraz, premiaz heldu behar zaiola gaiari, eta modu egokian egin behar dela. Ondo egin beharra dago. Gaur egun izugarrizko anabasa dago. Azken datuen arabera, egun guztira 101 proiektu tramitatzen ari dira Euskal Autonomia Erkidegoan, inolako lurralde antolaketarik gabe. Horietako 88 Araban daude, beste 11 Bizkaian eta beste 6 Gipuzkoan. Eusko Jaurlaritzak iragarri berri du, garapen eskala handiko 11 proiektu fotovoltaiko eta eolikoetan parte hartzea publikoa bultzatuko duela, 450 megabatio berriztagarri sortzeko. EER-en 80 milioi euroko inbertzio publikoarekin 2030 urtera arte. Parte hartze publikoa izango duten 11 proiektu hauetatik, 9 Araban kokatuko lirateke, eta guztiak tramitatzen hasten direnean, eskala ertain eta handiko 92 proiektu izango ditugu gure lurraldean. Aipatutako desorekan sakonduz. EAEko proiektuen 188. Egoera honen aurrean, proiektuen inpaktuak herritarrongan sortzen hasiak diren kontrakotasuna kontutan hartuta, argi geratzen ari da energia berriztagarrietan oinarrituko den sistema energetikoaren eraldaketa modu adostuan egin beharko dela. Ezinbestekoa dela ibilbide hau ahalik eta modu partekatu, ordenatu, justu eta arduratsuenean egitea. Eta badaude aukerak. Norabide horretan oso babes politiko zabala izan duten hainbat lege onartu dira 2019 urtetik gaur egunera arte Eusko Legebiltzarrean. Jasangarritasun energetikoaren 4/2019 legean, adibidez, Eusko Jaurlaritzak energia berriztagarrien edapena ordenatzeko lurralde plan sektorial bat 2 urteko epean onartu behar zuela agintzen du. Baina epe hori bukatu zenetik 5 urte igaro dira, eta oraindik ez da plana onartu. Eusko Jaurlaritzak bere egin beharrei uko ekin izanak ezin egon soziala sortu du, Gipuzkoan, Bizkaian, baina batez ere Araba bezalako herrialde batean, zeinetan proiektu ezberdinen izapidetzak bata bestearen atzetik pilatu diren antolamendu irizpide egokirik gabe. Babes politiko zabalarekin onartu zen beste lege bat, trantsizio energetikoari eta klima aldaketari buruzko 1/2024 legea izan zen. Lege honek gobernantza mekanismo berriak jasotzen ditu erronka ekosozialari aurre egiteko. Besteak beste, klimaren aldeko itun sozial bat sortzea jasotzen du. Eta 12. artikuluan, horretarako Eusko Jaurlaritzak autonomiako zein eskualdeko eztabaida prozesuak bultzatu behar dituela dio. 6 hilabeteko epean diseinatuko direnak. Jaurlaritzak abenduan martzan jarri duen trantsizio energetikoari eta klima aldaketari buruzko itun soziala helburu hauetatik
oso urrun geratzen ari den azaleko prozesu bat besterik ez da. Eta ez da egoerak beharko lukeen mailara iristen inondik inora. Aurrean dugun erronkaren tamaina kontuan hartuta, anbizio handiagoarekin jokatzea ezinbestekoa da. Baldin eta trantsizio energetikoari eta klima aldaketari buruzko itun soziala berme nahikoarekin diseinatu eta garatu nahi badugu. Hori dela eta, gure udalerrietatik eskatu nahi diogu Eusko Jaurlaritzari bere gain har dezala proiektu eoliko eta fotovoltaikoen edapenean ordena jartzeko duen ardura. Era berean, klimaren aldeko itun soziala gauzatzeko, eztabaida sozialak aktibat ditzala eskatu nahi dugu. Eta jakina, eztabaida prozesu horiek baliabide tekniko, ekonomiko eta pertsonal nahikoak izan beharko dituzte. Eta ez hori bakarrik. Prozesu honetan zehar ere, Arabako Foru Aldundiak ere bere papera jokatu beharko du. Trantsizio energetikoa ahalik eta modu partekatu, ordenatu, justu eta arduratsuenean gauzatzea bermatuko duen eskualde mailako deliberazio prozesuak sustatzen Eusko Jaurlaritzarekin batera. Prozesu honetan guztian, udalerrietan eskuak eta oinak lotuta ditugu, eta kezkaz ikusten dugu gure bizilagunen artean proiektu kontrolik gabeko ugaritze horrek sortzen duen ezinegona. Neurriak hartzeko eta prozesu justu, ordenatu eta orekatu bati ekiteko garaia da.